Gaur hemen gaude Tolosan, baina Tolosan ez ezik Euskal Herriko herri askotan eta guztietan halako ekimenak egiten, ez? Eta halako ekimenekin nolabait irudikatu nahi duguna da zen nolako bidea egin nahi dugun. Urratsez urrats eta hortarako hanka guztiak eta oinetako guztiak beharrezkoa dira Euskal bidea egin nahi dugu. Euskal bidea da erabakiz erabaki egin nahi dugun bidea. Hori da gure hautua. Euskal erabakiak hartzea eta gure erabakiak defendatzea. Horretara goaz, hori da gure bidea eta horretara gonbidatu nahi dugu jende guztia. Badakigu udazkena azkenean iritsi dela Euskal Herrira, euria eta hotza iritsi dela, baina ez dira etxean gelditzeko uneak, bidean jartzeko uneak dira, erasoen, mehatxuen eta azkenean eragozpen guztien aurrean gure bidea egiteko momentua da. Badakigu Madrilen zenolako eskaintza daukaten guretzako, badakigu Alderdi Popularrak, Alderdi Sozialistak eta Ciudadanosek zenolako eskaintza daukaten guretzako, gure eskubideak, Euskal Herriaren eta Kataluniaren eskubideak ukatzeko eta zapaltzeko itun bat egiten ari dira, eta itun horren aurrean guk Euskal Herritarron erabakia jarri nahi dugu. Jarri eta defendatu nahi dugu. Horretara goaz, hori da gure bidea, eta hortarako jendeari eskatzen diogu erantzutea abenduaren 6an Bilboko kaleetan eta abenduaren 20an. Horiek dira gure herriarentzako hitzordu importantenak. Hemendik aurrera oso une importantea bizitzen ari da Euskal Herrian eta denok erantzun behar dugu.